es África. Porque esto es África. Micro, ¿vale? Waka mezu bat du, bakizu? Bai. Bueno, a ver, bai zer, desmonta biazu katxarroa? Bueno ba, aurrera zuen abestia. Entzunez daun abestia, aurrera. Vaya jaleo, Jesús. Bueno. Orain gutxi museoen nazioarteko eguna izan zen eta Urretxun badaukagu museo polit bat, mineral eta fosilen museoa. Eta horren harira edo egin zen marrazi lehiaketa bat.
Buruz eta Zumarrako aurrek parte hartu zen ezaketen lehiaketa hortan. Eta hain behar zen, dinosaurio bat marraztu, edo mineral bat, edo fosil bat, edo dana batera. Hainbat lan jaso dira, eta gaurrengo da zozketa bat, parte hartu ez duen guztion artean. Lehenengo meni izan da diskofesta divertigarri bat, izan dezu aukera abesteko, dantzaiteko, saltoiteko eta dana egiteko, eta bain zozketa ingo dugu. Esan bezala, Urretxuko Urrelur Mineral eta Fosilen Museoa daukagu hemen, herriko altxorretako bat. Bertan 1000 pieza daude bisailetan banatuta, alde batetik mineralak eta bestetik fosilak. Nahi ezunean ikusteko aukera daukazue. Baina ez dugu denbora gehiago pasatuko, eta besterik gabe Urrelur eta Lagun gure dinosaurio ongietorria emango diegu, eta baita beraien hartzai Pantxika eta Tiburtzi hori ere. Hemen datoz, Urre. Segi aurrera. Txalo bero bat, Urrelur eta Lagun dinosaurioei. Eta Pantxika eta Tiburtzio. Zaintzaileak, hartzaileak ez dakit zer diran. Baina oso gaiztoak aldia dinosaurioak. Bai, oso gaiztoak. Baina zeite haute baserrian. Oio bajan? Bai. Adibidez. Hori egia da? Lagun? Ez. Haze gatezu, ba? Ez errez, ez dugute jaten ematen. Ez jateko ez da bete, oso galduta zuek, Bueno, gaur emango dizu aukera dinosaurioak gertutik ezagutzeko, eta hortarako 10 segundutan bakoitzak inbarrezuena da, zuetako bakoitzak, dinosaurio egiteko galdera bat pentsatu. Etorri erdira. Zuzeiniko jozu galdera. A ber, Lagun, zurezako galdera bat dauka hemen lehenengo partaide honek. Esan? Pentsaba ez du galdera, ez da? Zein egin barri ez du galdera zuk? Zein da polita? Ez zu ondo lortu jokoaren dinamika. Eta bazkaltzeko, lur? Untxiak. Bazkaltzeko untxiak, eta afaltzeko? Behiak. Eta afaltzeko behiak. Beste galdera posible bat. Dinosaurioek baldaukate lagunik. Ez. Ez daukate lagunik? Seguro? Lur hori egia da? Egia da. Urre? Bueno, pixka baserriko txakurra. Baserriko txakurra. Nola dauka izena, Pantxika? Nola dauka izena, baserriko txakurra? Tiburtzio, zuek gorrazazea? Pintxo. Pintxo, izen originala txakur bat entzat. Dinosaurioak beti oiuta zarata, ikuiluan gordeta, azezala parta, ea egiten duten baserritik hanka, gurekin oso gaizki portatzen dirata, gurekin oso gaizki portatzen dirata. Bueno. Baserriak gordeta, lau urte inguru, Urrelurre eta Lagun, gaude buruz buru, haserre bukatuko dugu guk seguru, gosaltzeko oioan, esaten baditugu, gosaltzeko oioan, esaten baditugu. Modan jarri gendun dinosaurioen dantza izeneko mugimendu serie etxo bat edo. Gogon daukazue nola zan? Dinosaurioen dantza nola zan badakizue? Bueno, uste berriz egin beharko dugula jendeak ikas dezan, A ber, tirapo musika bizka jartzen baldin badigu, baina denok imarra dantza, Hiru pausa aurrera, eta gero horre azekaldea mugimendu pixat egin, a ber.
Bea, dano batera, Mugimendu hori. Nire bihotza taupaka, ailetzera doa. Bueno. Buruzpera jartzean, tunelean sartu eta irrintzik astean. Itxilorekin putxera, egin dizudanean. Begietara begira, hauxe nahi dizut esan. Eta lau sari dauzkagu, sari bakoitzari mineral bat dagokio. Alde batetik, lehenengo sariari hemen beran daukagun kuartzo geoda. Bigarren saria, agata uste hemengo daudala, bestela zuenduko diate. Eta apurtu da nau, amonitea, ekarri dute beste ordezko bat, eraz. Besterik gabe, eskatuko diet urre lur eta laguni, beraien esku edo atzaparri inuzenten bitartez, zenbakiak ateratzeko. Lagunek ateko du zenbakia. 19 zenbakia, zeina dauka? Txartela. Bueno, mukizapia, dirua, dana dauka txartela ere bai. Hemen zure izena? Elene. Elene zer gehiago? Agirrezabal. Elene Agirrezabal, gure idazkariak apuntako dizena. Zunengo, sari politia. Aldezu biekin, bai? Eta bere ezakit gainean jartzeko du. Oso ondo kehatu hemen mesedez. Ea bigarren saria. Lurrek aterako du zenbakia. 18 zenbakia. 18. Zein dauka 18a? 18 zenbakia. Oso ondo. Zure izena? Naia. Naia eta abizena? Naia Garrido Malbar. Hori da, idazkari Anderinoak apuntatuko du. Eta bigarren saria kalzita da. Oso ondo, jarri hemen sari dunekin. Naztu behitugu pixkat. Urrek aterako du. Hori ez, hori bere txartela da. Urdinak ez txubiak hartu. Amaika zenbakia. Zure izena? Jon. Abizena? Bastarrika. Jon Bastarrika. Hirugarren saria. Zuretzako amonitea. Hemengo hau. Kontuz oso oskorra eta kontuz, Zorionak, txalo bero bat eta jarri saridunekin. Bueno, hau tiburtze baterako du. Bi zenbakia. Pozik, goltzara, zure izena? Enara. Abizena? Escudero. Enara Escudero. Zure saria. Agata minerala, betuzte politia. Hori zure dela jartzeko, ahi ba. Eskerrik asko. Lehiaketan parte hartu da bino, saririk lortu ez dezuen hori ere, urrengo urten berriz parte hartu eta marrazki politia bidali. Eta gure tirapu lagunak abesti bajartzen badigu, dantzan bukatuko dudanok.